Kaixo, bai entzuten da ondo, kaixo atzaldean guztioi eskerrik asko etortzeagatik saio honetara. Sorkuntzaren zubia, kasetaritzari poseara edo poesiatik kasetaritzara, ez dakik hori saiatuko gara azaltzen eta aklaratzen hemen. Ezaten da, literaturaren eta kasetaritzaren arteko harremana oso estua eta emankorra izan dela historikoki. Bi diziplinek funtsesko interesa dute errealitatea kontatzeko, baina bakoitzak ikuspegi desberdinetatik egiten du. Hala ere, bada edo egon liteke espazio hibrido bat non biek topo egiten duten edota elkar aberazten duten. Historikoki ere, kazetaritza lanbideen jardutea idazle askoren sostengua izan da, eta horiek literatura ibilbide paraleloa egin dute. Kazetaritzaren eta poesiaren arteko harremanak zailagoa dirudi, baina poetaren ikuspuntua gai da mundua ulertzeko, bide berriak irekitzeko. Kazetaritza narrazioetan aplika daitezkenak. Gainera poetek zein kazetariek begirada hurbilagoa ematen diote politikari edota gizarteari. Eta horregatik, sarritan, haien jarrera ideologikoak beren obran islatzen dira. Honek guztiak osatzen duen korapiloa, askatzen saiatuko gara, gaur egun zuekin eta guztiokin dauden bi aditu hauekin. Iñigo Astiz, idazlea, Berria egunkarian kazetaria da, bertan lan egiten du. Hainbat poema liburu argitaratu ditu, adibidez baita hondakinak ere eta analfabetoa. Labaseta saria eman zizuten, horregaitik ez da analfabetoaren gatik, eta adibidez hainbat poetaren lanak ere itzuli ditu, tartean Silvia Plath edo Sandro Penna, musika talde batek erabilitu zure hitza kantaren bat ere sortzeko. Euskadi saria eraman zizuten 2008an, Joemak eta Polasak. Bigarren partea badator? Badator, baina poliki. Gauza honak datozen bezala. Eta orain dela 2 urte edo pasan urtean izan zen monogamoak? Uste dut iaz izan zen, iazko udaberrian. Hoxe, monogamoak ipuin liburua kaleratu zuen Susa argitaletxarekin. Hemen ere badaukagu Itziar Ugarte, Berria egunkarien ere kazetari eta idazlea. Biak dira kazetaritzan lizentziatuak, eta bere lehen poema liburuak, Gu gabe ere, horiek jaso zuen Espainiako kritika saria eta Lauaseta saria, bi sari. Gabriel Aresti ipuinean lehiaketan ere azezita eskuratu zenuen Beraneante izeneko ipuin batekin, eta tartean badukazu beste zeozer orain prez, labean edo... Ez, laberaino ez teritxe zer. Atera berre dut Euskal Herriko Trikitixia elkartean enkarguz biografia liburu bat. Primiero Starben izeneko errentzilari eta pandero jolearena. Hori, labetik atera berri... Oitxe Durangorako edo. Bai, atera, bai. Superpolita da. Superpolita dela merezi dula. Ez da bakarrik biografia bat, baizik eta itzik daukan begiradarekin, eta hori da pixkat poetaren begirada eta kazetariarena bat egiten dutenean itzik egiten duena, ez da bakarrik priminon jaio zen eta non hil zen eta tartean zenbat trikitixa emanaldi egin zituen, baizik eta kontatzen du pertsona hori nola den posible existitzea garai baten eta zer esan nahi duen horrek, eta da oso disekzio polita. Orain nago adiskidetzen trikitixarekin eta bai, hori, zartzean, ez, eta bai, paiazoekin ere, adiskidetu nahiz gauza askorekin, adinarekin, eta trikitixarekin ere bai, eta da oso interesgarria hitzik egiten duen retratu hori, oso polita eta oso interesgarria eta oso emankorra ere bai. Izan da trikitixarekin ez da berez nire gertuko espresio bat edo mundu bat izan, eta ordan, hurbiltzeko eta ordan, galdera batzuk ikutzeko aitzakia bat, ez? Kazetaritza gizan hurbildu zara gai horretara edo poeta gizan?
Ez dakit batzutan bere izten hor darziten nik hartu nuen enkargu bat izan da, eta kasetaritza lan luze eta libre jarduteko aukera bestela, bai. Bueno, hori da pixkat, komentatzen genuen, ez da poesia askotan ofizioa, ez barkatu, poesia askotan afizioa izaten dela, afizioa zuen kasuan, eta ez ofizioa kasetaritza baita. Ze unekotan aritzen zarete kasetaritzan, edo ze unekotan aritzen zarete poetak izan? Hau da, ezberdintzen dituzue bi munduak, biak nahastu egiten dituzue? Nik uste dut, segurazki edo zer egiteko klabea, hemen ofizio askotako jendea gongo zarete, edo gutxienez irakasle asko, eta edozein lan egiteko nik uste dut klabea dela edozein lan da edozein lan, zaren guztiarekin joatea. Hau da, ez gordetzea ezer zuretzako, baizik eta zaren gauza konplexu osoa eskaintzea egiten duzunari. Orduan, klaro, zaila da eunekotan esatea. Nik kazetari elkarrizketa bat daukadanean, kazetaritza gaur, Pantxo eta Peiok iragarri dute, azken emanaldi emango dutela 2027ko urtarrilean. Bueltatu dira, Serge Gainsbourgek esaten zuen bezala, etorri naiz esatera banoala, hori egin dute. Eta gaur joan naiz kazetari lanean. Baina, klaro, adibidez, detaile baten, hasi dira prentsaurrekoaren ondoren, hasi dira kantuan, argazkilariak esan dira, jarriko zarete hor pixka bat, mesedez, eta hasi dira kantuan. Eta nik hori ez zuten kantatu beharrik, ez egon inor grabatzen, ez egoen mikrofonorik, baina beraiek, Pantxo eta Peio dira, zer egin behar dute, kantatu. Kantariari. Ezin dute evitatu, ez? Karo, nik hori ikusi dut, detaile hori ikusi dut, eta txertatu dut testuan, nire artikuluan txertatu dut. Hori zer da, kazetariak txertatu du, edo poetak txertatu du. Jode, ni ustez, gertatzen denean zerbait deigarria, edozein errealitatearen edozein geruzatan zuk hori ospatu behar duzu, jaso behar duzu, reserbatu behar duzu, eta den arribitxi hori den bezala tratatu behar duzu, ez? Orduan, karo, hori nork egiten du, kazetariak, poetak? Kazetari poeta batek. Nik uste dut nik, orduan, jazta, ez? Ez dute debate handirik. Nire garun barruan poeta eta kazetaria ez dira... Osa, debatitzen dute, baina gauza, interesatzen zaizkien gauzez. Baina ez nola egin beharko litzateken hau edo bestean, nik uste dut itzik esan duna, alik eta askatasuna handiena erabiltzea, baliatzea daukasun askatasun horretaz, sortez topatzen dugu horretarako tarteak, kazetaritza lan konbentzional bat den konbentzio horren barruan beti dago, eta hortik jotzen badut, pues, a ber. Eta egiten baduzu osorik zaren horrekin, segurazki hori da modu bakarra, ez? Eta egiten baduzu zintzoki, interesatzen zaizulako nork esan behar dizu, ez. Oso sortez berrian niri oso gutxitan gertatu zait, hori ezin duzu egin, oso gutxitan. Ezin dituzu egin? Hori ezin duzu egin, hori entzutea, noski ezin duzu gezurra esan, baina gauza obioaren barruan, gero, zelaia oso zabala, oso zabala. Bai, nik hau pixkatoren eguan pentsatzen, igual ideia bat tortzen zitzaidan da nik kasetaritza, ez dakit egingo, beste ofizio bat aukeratu izan banu, ez dakit jarretuko nuen, obiatuko nuen modu bat kasetari lanak kasetaritza testuak idazteko. Baina idaztuko nuke berdin, ez? Idazten nuen kasetaritza ikasten haze horretik, gauzatxuak, kuaderno beste, baina pulsio hori edo idazterako aurretikoa eman neukan da, nik uste kasetaritzara hortik eritxin nintzela. Zaletasun batetik, paper hartan egoteko, gauzak kuadernoekin egoteko, irakurtzen egoteko, mundu horrekiko zaletasunetik heldu nintzen kasetaritzara, etzakia bat zen, hori egiteko eta hortik pixka diru eragazte, ofizio bat aukeratzekotan, aitzakia eta espazio bat bilatu emango zidan aukera, denbora horri garotzeko, ez? Heldu nintzen hortik eta inbidia handitik irakurtzen nuen, prentsan irakurtzen nuen gauzek pizten zidaten inbidia hortatik, ez? Korratzen nintzen berrien bekaldi egin nuenean,
uda hortan nola kultura saileko lankidek argitaratu zuten Gotamasiko, gatuko zaraino, eta Gotamasiko gerrak sortutako etena kulturgintzan edo, eta honi nola izterintzan hori egin nahi nuen, pixkate zaretasun hortatik, eta hori bihurtu da, nik ados nago izaten duena nigo batera doaz, eta ez dakit, eta ez dut nahi gehiagi ere razionalizatu, non amaitzen, han bat, non bestea, badakit kasetaritza hautatu duela eta bihurtu duela ofizio eta gozatzen duela, eta egia berrian, nik uste bako gara sorte hori, eskatasun handia, zozegin nahi baduzu, normalean, atea zabalik topatzen duzu, ez? Poesia nola alduna izen pentsatzen ez asko zailagoa da. Kiri oso nerabetan lehiaketa batera aurkeztu, jarretzeala gurasoek ere bertu lehiaketa baten zait, ordurako idazten nuen, enezen dugu gogoratzen, nola sinitzen edo, eta pozit nago, gero badakit oso gauza ohikoa dela. Idaztean gustatzen zaion jende asko lehenengo gauza idazten duena poematxoak dira, ez oso gauza tipikoa. Eta pozit nago jarretzen duelako, nire idazmai hortan jarretzen duelako pixka bizirik, irauten duelako bizirik, poesiarena, ez? Beste gauza batzuk, oraindik igual ireki ez dira bezala, edo kasetaritza hor niretzat da ofizioa edo da lana. Bai, ez dakit. Baina ez da egia poeta gizan ezinezkoa dela poesiaren parametroak beste idazketa motatan zerabiltzea. Hau da, poetak zarete, poemak idazte dituzue, baina testu bat idazti behar duzuenean, esote da edo igual irakurleren batek ez dizue esan inoiz, ze testu poetikoak egiten dituzuen. Hor gauza asko daude, zer da poetikoa, hor oso eskolan irakasten duten gauza poetiko hori, gauza bat da, eta nik bizitza guztia daramat poesian horren kontra borrokan daude. Zaten dutenean, badator poeta, eta ni beti zaten poetizo. Oazen espektatiba rebajatzera, eta horrela denok jolastu dezakegu elkarrekin. Zer da poeta bat, jendea asko izutzen duen hitz bat da, zer da poeta bat. Ez dakit poetikoak diren edo ez diren, bai, hori nik uste dut dela errekonozitzea, zerbait poetikoa esaten denean, nik uste dut dela hitz bat, erabiltzen da ere bai, oso makulu hitz bat da, gauza autentiko bat izan daiteke eta ez poetikoa, baina gauza autentikoa, poetikoa, gauza harrigarria, gauza, ez dakite, gauza asko batzen dira horren barruan. Bari nahiz, oso poetikoki galtzen aria. Ez, baina adibidez hori, kasetari esan dezagun arrunt batek. Gero eta gutxiago dira. Idatzeko luke testu arrunt bat. Nik ez dakit identifikatzen dudan, nik poemak idazten dudanean daukan jarrera, daukan asmoa edo, ez dakit identifikatzen dudan nagoenean artikulu bat idazten edo. Horixe. Bai, horretik epatzen duen pixkaniretzako lana, inoak izan du, zu zara eta zure tresna dituzu, zure begira daukazu, baina ni ez naiz inoiz jarri hori poetikoki idazteko ordenate batekin, edo daukazu elkarsketa baten zarrera bat, eta detaile bat ikusi duzu, balio duena detaile polidu bezala zarrera egiteko elkarsketatuari, baina nik kasetagintzaren tresnen barruan hartzen dut hori. Ez dut bere izten, hau da poesiaren elementu bat edo, ez? Niretza poema bat idazten duanean oso noizean baina egiten dudan gauza da bestalde, erratik poetan ez dakit zen. Bai, gota gutxo pentsatu orduan librago nago horrekin. Oso konstientez izatea erabakitzea naiz, ez naiz, noiz egiten du gauza da bestea. Baina ni poema bat idazten dudanean noizean behin jarretzen du gertatzen horrek, beti izan da hola nire kasuan, intentzioa beste bada. Bai, ni hain ezenean kasetari lanean, hain ez esplikatzen, hain ez informatzen, hain ez beste aditz batzuk daude martxan, ez? Ez diferentea. Baina egia, aipatu duzunean hori poeta
poemak idazteak erakusten dizun tresneria hori, erakusten dizun gauzei balioa emateko modu bat, adibidez, nire ustez, poema batek erreskatatu dezake une bat, eta une hori nahikoa da bere horretan izan daiteke ongi egin ezkera, da nola, ez da zer, baizik eta nola. Horrek, irekitzen dizun tresneria horrek niri balio dit kazetaritza egiteko. Hau da, albiste erabat konbentzional, esango dut, batetik kanpo dauden errealitateak ere albistegarri direla pentsatzeko balio dit poesiaren tresneria horrek, eta niri adibidez balio izan dit poesiaren tresneriak ere ipuingintzaz pentsatzeko modu, edo niretzako zabalago batean, ez? Hau da, poema batean balio badit detaile honek, zergatik ipuin batean, ez? Hau da, beste registro hietara, nik lotzen dut asko askatasunarekin, eta bai, ematen dizu, hori, zure lantresna, modu askeago batean erabiltzeko modu bat, nire ustez, niri eman dit, eta hori, aplikatzea, beste, zuk baldin badakizu dantza nago pentsatzen, zuk ikasten duzu euskal dantzak, eta gero ikasten duzu hip-hopa. Zuk baldin badakizu hip-hopa, zure gorputzak baldin badaki hip-hopa ere bai, ez da inarraroa, ostikada bat airera eta gero lurrean txiribuelta bat ematea, ze zure gorputzak biak ditu, ez? Orduan, da gauza bat ikasi duzuna, eta baita ere alderantziz, kazetaritzan ikusitako gauza batzuk, nik sentitzen dut, adibidez, oso poeta kazetaria naizela. Gertakariek, giro soziopolitikoek, poemarako baskadira. Lotura, korapillo etiko garaikideek, dena delakoek, asko eramaten haute poemetara. Adibidez, orain asko nabil idazten, idatzi dut, asko nabil idazten oso ez poetikoa da, ez nabil asko idazten, baina, denbora askoan zehar idatzi dut, eta beraz badirudi asko, baina ez da. Gure gaztaroan, gatazkarekin lotutako gertakari asko hor gelditu zaizkidanak, asko oso ongi esplikatu gabe, eta adibidez, periodistikoki esplikatzen ez direnak, historikoki ere gutxi gora bera, kale borroka eta sexuaren pizkundea. Bi gauza horiek gertatzen dira aldi berean, ez? Bizitzan gauza guztia gertatzen dira aldi berean, hori lehen justo geunden hitz egiten, ez? Eriotza baten trascendentzia eta detailerik banalena gauzak aldi berean gertatzen dira, ez? Hori kale borrokaren presentzia, existentzia, eta nerabe baten pizkundea sexurantz, hori gertatzen da leku berean, garai berean, hori kazetaritzak nola esplikatu dezake. Oso hiztegi murritza du horretarako, esplikatu dezake, edo segurazki periodikoetan egiten dugun kazetaritza konbentzionalak ez du esparrurik horretarako. Poema batek aldiz, ez da notizia esan izutze iraganeko gauza dira, baina bai dira gertakari batzuk, sozialak, historikoak, kazetaritzaren esparrukoak izan daitezkenak, nigri asko erakartzen hautenak poemak idazteko. Eta adibidez hor, pilo bat identifikatzen naiz, berdin zait beti aipatzen dut, baina Adam Zagaieskik egiten duen gertakarien apropiazio poetikoarekin, edo Gabriel Arestik bere sasoiko gertakari historiko sozialak hartu, eta hor poema bat ateratzen zuen, eta gertakaria dago, eta dago poema. Eta ez da informatiboa, ez da informazioa helarazten dena, baina bai realitatearen geruza batzuk, gertakariaren informatibotasunak igual azpira guzten ditunak, edo... Gogoratu naiz, ni galdera kazetari zela. Behin berriarritartutako iritzi zutabe bat, zuk poema nola bihurtu zenuen, ez? Niri horrek ere eman zen zer pentsatu handia zen Ander Perezen zutabe bat, iritzi zutabe bat zen, kontatzen zuena, egunkarian itxieraren bueltan, Iruñako delegazioan edo gertakari batzuk, ez? Eta pixkat nola hartu zenuen, eta poema bihurtu zenuen, ez? Horrek eman zen egin pentsatu handia zer behar du, ez? Poema batek poema izateko edo gazetaritzako beste genero baten barruan. Eskotan ez dela edukia bera, ez? Bezik horrekin egiten duzun ariketa. Horrein esan duzun guzti horretan aipatu zu alde batetik hiztegia,
eta erregistroa. Egia da, beste erregistro eta beste hiztegi bat baliatzen dugula poema bat egiterakoan, ezta? Zehaztasun gehiago, edo ia kirurgikoki erabiltzen ditugu hitz batzuk poema bat sortu nahi dugunean, eta ez ostera kasetaritzan, edo bai. Ustot, zehaztasuna badala gauzatikoa konpartitu dezaketena, kasetaritzak eta poesiak eta hitzeaz horren bilaketa badala gauza bat, bietan asko inporta duena. Kasetaritzan azkenean piezak eta pieza ditugu, eta seguramente gauza batzuk esplikatzeko ez da ingarrantzitsua jartzen duzun lanbidea, ofizioa, edo beharra, edo poema batean hitzaikotzak igual asko gehiago tintatzen du poema, ez? Gutxiago dira, eta horrek indar handiagoa dauka, baina zehaztasuna kasetaritzan ere bai garrantzitsua nik ikusten nuen beste zera da ulergarretasunarena, ez? Hor bai ikusten dut gauza bat, hasten dena apur bat adarkatzen, ez? Kasetaritzan baldima gozareta importanta ulergarria izatea. Hori guk elkarren testuak irakurtzen ditugunan eta zuzentzen duguna ez da ulertzen edo horren bila joten dugu eta poema batek horri ies egiten dio poeta beste poetika daude eta ulergarretasuna edo hori bizitzeko eta baita modu asko daude, baina uste dut hor bai dagoela adibidez gauza bat hasten dena adarkatzen, erregistroa batzen zenuen eta registro gardenago bat, registro zuzenago bat, registro ambigua batekin, registro literario batekin, jokatzeko aukera zabaltzen dira, ez? Igual poesian gehiago registro ederreko bat edo erabiltzen du, edertasunez, edertasuna, aipatzen oso iz problematiko. Bai. Nik adibidez ulergarritasuna nire poesian nik egiteko moduan oso zentrala da niretzako ulergarri izatea. Nik beste leku baten bilatzen dudan, edo bilatzen dudala uste dudana. Orduan, nik, registro kasi berdina erabiltzen dut. Intro batzuk gehiagokin edo gutxiagokin, hitzak aurkezteko modu batekin edo bestearekin, testuaren espektatibak, ere, ez da bakarrik zein den zuk idazten duzuna, baizik eta irakurtzen duenak zer espero duen zure testu horretatik, ez. Ander Perezen iritzi artikulua prosan, espektatiba bat sortzen du, Ander Perezen testuak estrofatan eta banatuta, beste gorputza, beste atake baterako prestatzen da. Horretu naiz, jakin dezazuen ez irakurrian nahi zen. Zehaztasunarenaz, Mark Twainek dauka esaldi bat superpolita, eta da, hitz zehatzaren eta hitz kasi zehatzaren artean dagoen aldea, da ipurtargi baten eta tximista baten artean dagoena. Zekar ez demonstrazioan gi, Mark Twain. Famatua egintzen zerbaitegatik. Eta hoxe, zenbaz etorri zaitora ingogora zehaztasuna. Eta zaina guzu, tximista edo ipurtargia? Segun, zerten aurrean duzuna, tximista bat aldin bada ezin duzu ipurtargia denik esan. Hori, zehaztasunarena ere kazetaritzan oso importante da. Ezin duzu faiatu. Ze gainera, kazetaritzan oso exigentzia, ze poesian, nire barne munduari nahi azaltzen, ados. Baina kazetaritzan mundu konpartituan ari zara sartzen, eta horrek esan nahi nik deskribatzen duela gauza bat, hemen gauden guztiok bisitatu dezakeguna. Nik ezin dut esan, Robert Laxaltek dauka oso, Robert Laxalt da Nevadan jaiotako euskal idazle bat, ez dakit lehitu duzuen, euskeraz dago hainbat Sweet Promised Land, da bere testu gola 1949an aterakoa euskal diasporari buruzko bere aita hartzaina zela eta kontatzen du oso testu polita. Eta euskeraz dago Dominik nire aitaren izena edo nire aitaren hartzaia zen, edo badago hainbat titulo diferente, hiru titulu diferentetara, hiru modu diferentetara itzuli dute. Euskal Herriko gauzak. Eta berak zen kazetari ere bai, eta egin zuen National Geographicerako hainbat lan, besteak beste Euskal Lurrei buruz, batean Mirande agertzen da, hori aipatu izan inoiz, Mirande agertzen dela, agertzen da Mirande eta pasatzen du erreka bat gurutzatuz muga, eta oso historio polita. Eta egin zuen lan bat baita ere, uste dute
Perun egin zuen testu bat National Geographicerako, eta bera idazle kazetari modura gonbidatu zuten, eta idatzi zuen testu zoragarri bat, Peruko ez dakit, nahi goratzen zeri buruz zen, eta hasten zen kontatzen, fraide bat iritsi zen 1727an mendi honetara, eta handik ikusi zuen, negua zen, elurrari zuen, eta ikusi zuen ez dakit zer. Eta National Geographicekoek orduan zeuzkaten, orain ere izango dituzte, segurazki gutxiago, baina datu konprobatzaileak. Eta handik idatzi zuen, entregatu zuen, eta handik hilabete batzutara idatzi zioten. Hau kontatzen du berak bere eguneroko, bere Travels with my Royal, da liburu bat, oso politare bai, bere biografia o testu, hori. Eta kontatzen du, hori, National Geographicekoek kontaktatu zutela berarekin, eta haizu, egon gara ikertzen, aipatu duzu fraide horren egunerokoa, eta naiz eta ezin dugun ukatu negua denik, ez gaude ziur urte hartan elurra egin ote zuen. Beraz, agian ezin duzu jarri elurra egin zuenik, eta mendia denik esatea ere gehiegi da, ze ditu 500 ez dakitzen bat metro mendi horrek, eta akaso gehiago muño, edo altuera, edo... Eta oso polita, eta azkenean egon zen negoziatzen Robert Lasalt haiekin, eta oso niretzako oso ikaskizun ederrak kazetaritzari buruz, zuk zara munduko idazle honena, oso ongi. Baina elurra egin ez bazuen, zuk ezin duzu jarri elurra egin zuenik. Zetorriko da, National Geographicoko tipo pirau bat, eta esango dizu, urte hortan ez zuen, zero prezipitazio. Oso horra adibidez, hor ikusten da nire ustez, ez poesia, baina bai literaturaren askatasun bat eta kazetaritzaren exigentzia bat, ez? Eta justo oso polita, muño bat da, ez? Alde batera kazetaritza eta bestera literatura edo. Bueno, zentratuko gara pixka kazetaritzan orain, bai, kazetaritzan. Zertaz egin ba. Orain bakarrik kazetaritzan. Kazetari giza nola ikustu duzu gaur egungo kazetaritza? Eta ez ari nahi, eta ez naizari bakarrik Euskal Herriko kazetaritzaz, Espainiako kazetaritza, zelako ez dakit periodismo amarillo hori, delako hori, buloak, gezurrak, albiste txarrak, faltsuak. Nondik hasi. Guk ulartean askotan hitz egiten dugu lardi, bromas erdi arduraz, egonkariak egiten ditu, egonkariak irakurtzen ez dituen jendeak, ez? Egonkariak nork irakurtzen ditu gaur egun askotan gu geuk ere, nioak ez, nioak irakurtzen ditu egun neozazpi, baina ni lanaldi erdian nago, egonkarian ja azken urtetan, eta konturatzen ez lanean nagoenean bai, gero gara komentatzen lanean nagoenean, irekitzen ditute hainbat egunkari digital, edo berdeak zen daude ez, egunkari ezberdina, badukatu ditura, lanean ez nagoen egunetan, askotan gustora hartzen du deskaintzatzea ere bai, ez daukatalako joerarik, eta, hori igual da kasu personala ez, baina, badagoela, prentsaren-zat eta medioen-zat giro bat, ez dakit ez daukan alako tokirik edo digitalizazioak aldatu denak azaletik ere akurtzen hori da, batetik dagoen giroa, ez pixka bat norentzat egiten dugu periodiko polita egunero dela mirari txiki handi bat egiten duguna, gero dago, askoz konkretuagoa dena, fake newsena, esan duzu ez, eta horrek kezkatzen dago gehiago goera global bizi dugun, ez dakit, faltsu eta dena berdin da, eta antidemokratiko, eta horren barruan kokatuko nuke, eta hori bizi dut arduraz eta kezkaz. Baina, ondo egindako kazetaritza ere bai, eta hori non geratzen den, eta nahi kezkatzen dagoen adibidez, baote daukagun arreta gaitasuna, baote daukagun energia, irakurtzeko gauzak nahi gurera etorrita, esango prentxara etorrita. Ze hortan ari garenok ere, eta gira da, hortan ari bazara batzuta, nahiko daukazu baitzen bitarteko zean, bestela ere, nik nahi dut, ez dakit, nahiko nuke gizarte bat, jendea badaukan
jakinmina, interesa, baita daukar energia eta denbora, irakurtzeko, egunkariak irakurtzeak, maten dizun nire ustez, garaia ulertzeko, bizi duzu zure garai hori, irakurtzeko, ulertzen saiatzeko eta pista pila bat, ez dakit zer hoberi dagoen, zorkuntzak eta literatura beste gauzatzuk eskentzen dizu, baina garaia gertatzen ari dena zure garai hortan, uste dut hortarako, nik barrutiko labizut, egunkaiten lan egitea sekulako aukera, baina egunkerak irakurtzea ere bai, daukasun tresnarik igual emankorrena ez. Eta hori uste dut ez gaela ari zaintzen, eta ez dara gauzat sustatzen dena inondik inora ere ez. Bizitza hauek lana eta konsumoan xagu trampan sartuta daudenak, horre, eta zezanik ez poesia, nik uste dut poesia bekaseta ditzako behar duzun arreta eta behar duzun alegina ere bai, hori oso zaila dela gaur egon, pixkat, helduan nuen beste ertzaskotatik, baina hortik ni igual gehien nola afektatzen dagoen kezka bat, bestearekin batera, goera globalarekin batera, hori da, baute daukagun zen, hau dena esan arren, nik neukira askotan negoan falta motatzen dut, ez, hori. Nik, horrentxe bertan, hainbeste transformazio ari dira gertatzen aldi berean, zaila dela planeatzea, hurakan horren gainetik, eta esplikatzea gertatzen ari den zirimola erraldoi hori, ez. Bai, nik kazetaritza ikasi nuenean, periodikoa zen mundura posizio bat, posizio batetik mundua begiratzeko eskaintzen zizun leio bat, ez? Paperezkoa zen, eta karratua zen, eta leioa ematen zizun, ze ikusten zenun munduan eta zure inguruan gertatzen zena antolatuta, hau garrantzitsua da, hau ez da ingarrantzitsua, hau datorren aste osoa honi buruz arituko gara hizketan, ikusten zenun hor dispositibo hortan, ikusten zenun hau da mundua, ez? Hau da, edo nire mundua, hau da. Karo, ze gertatu da orain, hori munduko gauza guztia bezala fragmentatu dela 1000 zatitan, ez da, Magriten zerua erakusten duten leio horiek, bakizue, apurtuta daudela eta zeru puskak daude hor zatituta, ez? Karo, fragmentazio horrek zer ekarri du? Logika, mundua eraikitzeko logika, ja ez dela norbaitek zuretzat pentsatutako, diseinatutako, landutako leio bat. Baizik eta zure interesek eta joera primitiboenek eraikitzen duten joeren algoritmoak marrazten dizun dena delako gauza bat, ez? Orduan, leio horren faltan, norbaitek zuri proposatzen dizun ikuspegi horren faltan, nork agintzen du niri algoritmoak eskaintzen didan interes partikularren kumulo hori. Gehienetan merkatuak. Hau da, iristen zaizu, sare sozialen bidez, 1000 like dituen gauza bat, askoz probableagoa da, zugana iristea, 5 like dituen gauza bat baino, ez? Like edo, visualizazioak edo konpartitu dena delakoa. Orduan zenbatera hundiago, orduan eta gehiago. Oso bitxia da, fragmentatu da ikaragarri, baina era berean fragmentu horren atzean dagoen logika da erabat komertziala. Hau da, gehien saltzen duena, da gehien iritsiko dena. Horrek asko problematizatzen du, beste gure existentzia. Zer esanik ez, poesia. Gure existentzia, hau da Euskaldunen existentzia, da gauza antiekonomiko bat, esango nahi dutena, baina gu existitzea ez da oso onuragarria ekonomikoki. Eta gu euskeraz existitzea are gutxiago, en fin. Ongi dago euskaltegiak eta gauza sortzen dugu ekonomia pixkat, baina ez da oso, ez gara helduko oso gutxitan heltzen gara betetzera, edo oso gutxitan dena delako, ez? Bat banik aldiz, jira guztia beken bidez egiten du, ez? Beketik bekera, poing. Eta orduan, geratzen zaiguna da, askotan nik hola sentitzen dut korrektore lan moduko bat, ez? Hau da, literatur sari batek egin beharko luken lana, hau da, merkatuak hau saltzen du, baina, merkatutik kanpo, hau dago, begira ze ederra izan den hau, eta ez gara ohartu, hori, korrektore lan hori, asko, gero eta gehiago, uste dut, tokatzen zaigula egitea,
fragmentazio hori eta merkantziaren kontzeptu horrek dena antolatzen duelako, eta horri kontra egiteko edo gure bentaja handi bat euskal kazetaritzan, nik uste dut, eta euskera zaritzean da komunidade bat badaukagula. Eta nik uste dut idaztean ere bai, literatura idaztean, nik askotan pentsatzen dut, gutxi gora bera zuk badakizu idazten duzunean zerbait. Gutxi gora bera, bakizu ze 15 irakurriko duten, ze 30 irakurriko duten, badaukazu jende bat, badaukazu erantzun maila bat, batzutan behintzat, eta niretzako hori sentitzen dudanean, aktibatuta, da oso lasaigarria. Ze hortik kanpoko mundua, merkantziarena, logika komertzialarena, hitzik esan duna. Xagu trampa ikaragarri bat da denarekin arrasatzen duen logika bat, ez? Bizitza ez zaio importa zaio onura ekonomikoa. Eta horren kontrapuntu bezala hori, korrektorea eta komunidaderena. Orduan, bueno, hori esatea oso polita da, baina gero realidadea da, noski, batalla hori, noski milioiek irabazten dute. Eta ez, asmo honek. Baina, bueno, baina izu, behintzat, le hicimos la batalla. Irakurri dute, honen aritik irakurri neban pasen hastean esaldi bat, edabideek jada ez dute informaziorik ematen. Ordaintzen duenaren komenientziarea eraikitzen dituzte errealitateak. Beti izan da, hola. Baina gertatzen da asko fragmentatu dela hori. Nik adibidez, Instagramen eta sare sozialetan, sorpresa, baina ez nahiz oso pertsona kirolaria, eta aldiz, sare sozialak betetzen zaizkit, kung fu, karate, jiu-jitsu, bideo ez, irakartzen dautelako, eta horrek esan nahi du, 10 segundo eskintzen badizkiot, urrengo 10 segundoak ere, eta hor, nola da posible? Ni egotea jiu-jitsu bideo. Inigo, seinale bat izango da. Igual hor daukat etorkizuna, kazetaritza krisian dago, igual horti jo dezaket. Kazetaritzatik tiraka, zein, gaur egungo panorama horrekin, zein izango litzateke zuentzat gustura idatziko zenuketen artikuloa edo elkarrizketa edo ametzatako artikulu bat. Asko idatzi dituzu, baina horrekin ondo gustora hildu nintzen, baina idatziko nuke edo nik ustut ez dala idatzi. Nik inogori kasi dut gauzetako bat, bada, beak askotan zaten du, ez aspertzea zu. Idatzi bitartean, eta ematen du igual txorra badela, baina oso importantea da, zuri emozionatzen zaituzten gauzen inguruan idaztea, hori gero geratu egiten da testuan, da gero helduko da edo ez, baina, bada norberentzako erregaia, baina hori niretzako bada oso importante bat. Hau galdera honekin niretzako egunkari egan gutxitan gertatzen den gauza da, eta hori da nahiko nukeena gehiago gertatzea, eta da gauza batekin egona izatea pixka luzeago, ez? Egunkari bat sekulako fabrika, martxa oso jakinia daukan fabrika bada, eta horren zaude idazten zinemaldian zinea stopera, gero liburu orkezpen bat, gero antzerken inguruko reportaje bat, gero filosofo batekin elkarrizketa bat, eta hori gu kulturan aritzen garela eta martxa beste badela. Zorion, ni uste beste partean eroriko nintzen asko zilenago trenetik, ez? Nik egin nuen aurten ikastaro bat hemen Gutun Zurian Leila Guerrieroekin, idazle eta kazetari argentinarrarekin, ez fikziozko generoaren inguruan edo kazetarietza narratiboa ditzen duena berak, ez? Eta hortik atera nintzen kristenen bidiarekin, olako gauztak egiteko kristen gogoarekin, gero primero estarren biografia azteko nengoen, eta pixkat izan zen bedai, olako indar hartze bat edo, baina olako gauzak adibidez egiteko aukera gutxi dauzkagu, ez? Han berak bi kazetaritzen narratibaren bi azpi genero edo landu genituen perfila eta kronika, bidaia kronika. Eta nik dago perfila, eta abertik oso ondo niretzako badintza bakarra zen ikastaro egiteko, abertik bidaliko zituen testu guztek irakurreta eramatea. Eta lehen esan dudana, ez? Gustatu zitzaidan baita alegin hori eskatzea. Ze guztu ardura daukagula ere bai, irakurle bezala, herritar bezala, gauza batzuk ere bai, gure gain hartzeko, eta testu deixente bidali zituen, luzeak batzuk,
eta zeuden testu batzuk ikaragarriak perfilana zen, askotan elkarrizketa luzeak, behin eta berriz, igual geratu elkarrizketa batuarekin, denbora baten hainbatetan egon berarekin, eta ez bakarrik galderen erantzun hori, ez bezik nola mugitzen da, nola erretzen du, zein ditu dio, nola hartzen telefonoa, zepetatu da hortik 5 egunetara, egon ez garen tarte hortan nolako komunikazio izan du nirekin, niretzako hori da goza bat genero bezala, ez ari gara sorkuntza eta kasetaritzan, niretzako lako gauzak egin alizatea nahiko nuke, aukera izatea lako gauzak lantzeko, ez? Hori egin zuzen ere da kasetaritza dukan aura horitariko bat, ez da? Bueno, aura hori dira gero, errealidadean egitea oso zaila dana, zeinek egunkaria liberatuko zaitu, ekiz denboran egiteko zure ekartzeko persona batekin eta egon margolari batekin hainbatetan joan bere etxera dokumentatu, bere katalogoak irakurri eta bete paperez maila eta gero momentu baten hasi idazten, niretzat hori izango litzake opari bat, baina hori errealidadean aura hori ez da gehiago da ezinezkoa da. Egunkaria atara berra egunero, joan behaztera fantxea eta peien albiztea idaztera, eta hemen espiritate reportaje asteburuko begarrirako ezin duzu hortan egon. Behar duzu zure denbora librean, egitzok adibidezlako gauzak, pixkat bide gurutzen dira oso emozionanteak, ez? Hortestu da banatu zuen justo gaur ez, Txileko Mamo Contreras hau izan zen kondor plana eta diseinatu zuen tipo bat, Txileko diktaurako tortura eta erailtze aparatu guzti diseinatu zuen tipo bat, eta notzako erratzen kasetaria zein zen, gizon bat zen, arekin egindako elkarrizketak, ez? Arekin kartzelan egindakoak, haren semearekin egindako elkarrizketak, haren inguruan idatzeta zeuden mila kontu dokumentazio historiko guztia. Horian hartu, eta gero idatzi libreki, tipo horren perfila, ez? Azten da testu hori da zoragarria, azten da kontatzen, nola Mamo Contreras, ez ditzen badauka, baina hola ezagutzen da, nola ikusi zuen, derrepente bere ama hiltzen kortina baten atzetik umea zela, ez? Erizaina sartu ziolako gizki txertoa, eta embolia bat eman aire zera batek, eta hortik zen gero bere aitaren beste emazte bat, eta harekin lehenengo etxaiak etorreko ziren guzti. Hor dago kriston joku literarioa, eta kasetaritza lan bada, ez? Haunik ez dut euskaraz irakurri behin ere ez, luze-luzea perfila, eta ez dago adezulako testuak, bideo gurutze honetan egin daitezkenak dira zoragarriak, eta ez dut uste nik bentsat oso gutxi ez, ez dakit irakurri ditudan. Eta ez dakit aukera daukagun olako gauzak egiteko. Uste dut, hor, daukagula esparru oso zabal bat, gauza diferenteak probatzeko, eta ez dakitena da gure egituretan, gure enpresetan, egunkarien egin ditzakon gauzak diren. Seguramente ez, segurietera behar da egunero periodiko aurrera. Baina genero bezala pentsatzeko, uste dut hor dagoela, kriston perfila ipatu eta adibide bezala, eta testu hori, adibide, adezeatzago bezala, baina uste dute kasetaritza eta sorkuntzaren artean edo literaturaren artean dagoelak sekulako esparrua behatza probatzeko eta lantzeko. Ni bakarrik gogoratu naiz Koldo Izagirrek egin du argiarekin argitaratu zuten bilduma bat kronikena. Zoragarria da. Testu batzuk kronikak direna, batzuk anonimoak, ez da idazletza da, tokatzen bazaizu leku egokian, egotea momentu egokian, gertakari egokiaren aurrean, jakasi ez duzu asko egin behar, edo kontatze hutsarekin alduzun bezala ja asko egiten duzu, ez? Eta, ez naiz gogoratuko tituloa, zeda oso zaldiak ikusi nituen trostan, titulo superkomertzial bat, argiak atera zuen duela pare bat urte, kronika bilduma bat, gomendatzen dut, badaude testu batzuk zoragarriak. Eta hor Koldo Izagirrek esaten zuen, literatura bat ezin da altxatu 20 nobelarekin, baina 20 kronikarekin bai. Horrekin, nik uste dut esan nahi duna dela, tresna horiek oso zorroztuta, oso prest, oso
erabilgarri oso egokiak izan behar dira, porrot egin dezake novela batek, baina kronika batek porrot egiten duenean ere zeo zer ematen dizu, gauza asko eskaintzen dizu tentsio bat, errealitatearekin negoziatzeko modu bat, hori izaten zuen eta oso geroztik beti gelditu zait horre buruan. Nik kronikak asko gustatzen zaizkit, kronika liburu bat badaukat, joan nintzen bidaian, Mantxara, astebete bakarri, baina atera nun liburu bat. Zik aprobetsatu nuen, Kixoteren bila joan nintzen. Nahi nuen Kixote ezagutu benetan. Benetako Kixote aberrantz egon, ez? Eta, holako, fantasia bat, aber kazetaritzaraino nola eraman ziteken, eta pasan un hainongi. Hainbeste ordu pasan dira, hainbeste, izan zen, hori, erabat ez errentagarria, nun nire urtebete osoan irakurketa guztiak, jaztu zait dena, oso memoria txarra duelako, baina momentu baten Kixoteri buruz zerbait nekin, eta idatzi da Kixoteri buruz, eta, lehituan nituen gauza franko, eta disfrutatu nuna hainbeste, ojalá, modua edukiko banu denbora pila bat alperri galtzeko, gero bukatu dezan izaten zeo zer, ederra, hori, erabat ez errentagarriak diren parametroetan. Bai, beste puntua nukala menunez, eta epatzen ari zanakin, abiadura kontua askotan ere bai, ojala denbora bat nuka, Eileen Mailzek idazletek zaten zuen hori ez errez egitea perfektua poesiaren zatez, eta pixkat utxune horiek dauzkazunean irakurtzeko edo pentsatzeko kurotzen eskizu, bai, egon ezazte bete Mantxara, Kixoten bila, eta edatzen duzu, edo behar duzu, nik kola bizi du bentsat, behar duzu utzik pixkat burua, eta agenda eta gauzak sortzeko eta gauzak probatzeko. Eta gaur egun gazetaritzak digitalizazioak nire gehiago abiadura bat esartzen du oso fuertea. Eta karo, hor dago, kriston nik adez hori kontraste hori bizi dut pixkat modu problematikoan, epatu duen jornada erdian nago, eta beste gauza batzuk eta arteko, porala zaitu zait, baina nola egin bietan ondo egiteko, ez? Nola egon lasai, eta auki espazioa nik behar dudan adibidez sortzeko eta, liberatu espazioa, eta nola egon egunean egon, adi egon, erne egon, zerari da gertatzen, horren inguruan egiteko kasetaritzare ondo, ez? Hor badago tentsio bat, nik bentsat oso garri bizi duena. Efimero egia da dena, ez da? Nik hor beti zaratarekin, idazle batek, o kazetari batek, oso eski edo nork, negoziatu behar du zaratarekin. Zarata dago, zarata handia dago, kriston zarata dago. Eta horrekin negoziatu behar duzu. Eta horren barruan ni beti pintoreak ditut buruan. Badaude pintore batzu behar dutena gela huts, txuri, erabat garbi bat, denborarik gabe, ez? Eta segurazki, ez uzara itzi pintoreri. Eta kontzentratu erabat egiten duen keinu bakoitzean, ez? Eta gero beste pintore batzu, Francis Baconen estudioa ez dakit ikusi duzuen, ez baduzu ikusi, ez da marabila bat, da kaos bat, ikaragarria, ez dute bi telebistan diberian piztuta irratia, kaos. Eta ni pixkator, di horreroso nago, batean egiten duzunak hartzen duen trascendentzia, eta bestean egiten duzunak, nik uste dut hori da, ez? Zaratarekiko nik sortzen dudana zarata honetan non instalatzen da, ez? Zarata horren kontra dago, edo zarata horretan doa kamuflatuta bezala, trampa bat, ez? Ni zaratarekin erosoago nago, sentitzen dudanean, egiten dudanak importantzia bat hartzen duela, edo niretzako, blokeatzen naiz. Hau da, bakarrik entzuten dudanean nik egiten dudan zarata, agobiatzen naiz. Behar dut nire zarata egon dadia, zaratan, barruan, eta ez da zertan hori zara, ez zertan, hor dago telebista, eta baitare poema hau, eta albistea, bakizu, sin maz. Jartzen baldin bada isilik, nik gelditzen naiz, izutzen naiz, eskinita baten, eta zaten du, zema falta bateratzeko. Eta aldizua, zeureskizuk behar duzu. Isiltasun maila altuagoa. Ba, eta hori, egunerokoen gaude gauza honen inguruan asko hitz egiten, eta egia diferente, oso batzuk, nik ez dut nahi pentsatu horrekin trascendentzia ematen diodanik, nireari edo
behar duenik entzutea nire isiltasun hortan. Baina bai ikusten dut kondizio bezala, ni behar dudala, nik asko da herritzen naiz, inigo zema gauzak inditzak naldi beran oso plano diferentetakoak ez, nik uste behar dudala bai isiltasun gehiago edo... Claro, baina zuk horri esker entzuten dituzu gauza batzuk nik entzun ere egiten ez ditudanak, nik adibidez zure testuetan ikusten dudanean, ostras, nola ohartu da detaile txiki hortaz, ohartu da, dagolako lasaiago, zu baino eta isilago, zu daukazu bi telebista, hori guztiat. Eta, baina, hori frekuentziak dira, ez? Ze frekuentzia jasotzen duen zure antenatxoak, ez? Eta zu jasotzen dituzun frekuentzia batzuk oso apalak diren mugimendu batzuk, oso geldoak diren mugimendu batzuk zuk perzibitzen dituzu. Nik esplosio askoz gehiago behar dut. Ostras, zer lertu da? Eta zu aldiz entzuten duzu plaka tektonikoak, ostra, hemen zerbaitari da mugitzen, eta ez da ezer mugitzen itzi. Ez dakite beste. Bueno, pixkat muturre eraman da, baina... Bai. Ez que egunero egiten dugulan elkarrekin, eta nik uste dut, itazten dugun edo zein eulikaka ere elkarri bidaltzen diogu, orduan ezagutzen dugu elkarre... Eta elkarri irakurtzen diozue? Ba, etengabe. Amaitu eta irakurri mesedez edo... Inigo bidatzen zizkit beti, inigoren ezagutzen lehen parrafoak dira beti marabila bat. Eta beti, behitu gauze lehen parrafo polita, eratzen lehen parrafoak eta... Eta jazta, eta gero relleno. Bai, eta... Bai, guztote... Eta poemak eta dena, bai, bueno, nik behintzat, nik gauza oso gutxi ditut idatzita, zuk irakurri ez dituzunik. Bai, politana hori ikustean ezatez, eta entzuten nesta komunikazio sarria batzutan ala ere ez, nola espiratzen den bekotzak bere jarritzen ez, eta polita zartze diferente, ez, frekuentzia itzepatu dezu, ez, ze bekotzak ze behar dituen, eta zerekin aktibatzen zaizkion pixkatez, bueno, antenak, eskuak edo, bai, horrek nik hori benari pixkatu nartzen eta hori bari beratzaia ere, bai, kasetaritzarako, bai, besterak, bai, kotzak, bueno, bere ritmoa daukala, bere modua dauzkala, eta ez dagoela kasetari jarruteko modu bat, edo poemak idazteko modu bat, edo momentu batean igual, unik askoz urte gutxu dara matzatontan, ez? Eta ez dutzen zara pixkat zure modua definitu nahian, eta hori bai noala zaitzen, ez? Eta, bueno, egiten joan, ikusten joan, eta onartu modu guztia daudela ondo, eta persona batek ere momentuak ditzakela gauza batzu beste egiteko, ez? Baina, bueno, golaritik joaten gabiltza. Aspaldi, Ezan, bueno, beti izatea poesia mailu bat izan dela, eta bestia ez da. Kasetaritza gaur egun erabat politikoa da? Zuen ustez, zuek egiten zuen kasetaritza politiko bat? Nik uste dut lehen deskribatu dudan korrektorearen ideian argi dagoela baietz. Zuk piztia elikatu edo piztia ez elikatu erabaki hori erabat politikoa da. Piztia edo zein dela ere, eta nik merkatua edo jartzen dutola piztia hundiena delako, piztia hundi horren atzean da delako beste 1000 tentakulu, ez? Baina, erritzait. Bai, politikoa da, noski politikoa dela, eta gainera politikoa eta estrukturatuta ere bai, ez? Hau da, guk zenbatetan ateratzen ditugu erabat deseroso, adibidez, gizonez betetako kultura horriak, eta deserosoa da, besteak beste, norbaitek esaten duelako, ting, ezin dugu egon beti gizonezkoek ateratzen duten ateratzen, ez? Hori korrektore bat behar du horrek. Eta, bueno, ez da bakarrik gizonezkoak, ez? Izan daitezke denak zuriak, dena delakoa, ez? Hor korrektore horiek, bai politikoa da, erabakitzen duzu momentutik zerbait kontagarria dela, hori ja politikoa da. Dena, eski, bueno. Eski dena da politikoa. Bai, dena gehiagi da. Bai, ni asko molestatzen nahu, justo onartzen moduzu dena dela politikoa, berdin da orduan, garen kasetaritzaz, poesiaz dena delakoaz. Bueno, desmontatzen da galdera, ez?
asko molestatzen didana da, ze empeño dagoen gauza batzu politikotzat jotzeko beti, ez? Eta nola dagoen egoteko modu bat eta funtzionatzeko modu bat bere buruan neutrotzat saltzen duena. Eta hori ere posizio oso politikoa, baina horrekin dara handia dauka, ez? Eta komunikazioaren munduan, hegemonia handia daukaten komunikabideak ez, berniz telebistan edo prentxan zanik ez, eta euren burua saltzea, gauza neutro bezala, eta besteak hori oso problematikoa da, baina ez dakit, jende asko eta asko bizi da hortik, ez, bere burua ez politikotzat hartzen, eta ez. Ez dago, netako ez dago posizio posiblerik, ez? Epistia epatzen dugu nio, berdina eskuntzatik izan, poterearen zaren babalatzaren, etzaren, infinitua da, ez? Ez dagoaren zera, baina komunikazio, eta edabideen zen, askotan sufritzen dute ikusten duzunean, ez? Bidiko zera goaz, baina eta guak etzki dago gezatea, baina periodikoak aldean zentzu diren gehien sartzen direnak, ni teleberrekin asko sufritzen dut, nik zehar dura gutxikin, gure ikastaritzan ere ikusten ziguten, laugarrena da, boterea, laugarren boterea da, eta nik edaz nizten dut horretan, eta kriston ardura daukazula jende zeren inguruan jartzen duzun izketan, zeren inguruan jartzen duzun pentsatzen, zer diskutatzen duzun, daukazu kriston ardura, eta hori, teleberreateko eskaleta egiten duen persona, edo periodikateko azala montatzen duen persona, eta harinkeri eta igual gizarteatik ere errazei onartzen da tortzen dena horrek daukan pixurako. Eta are gehiago bizitzen ari garen gara hontan beti, baina nik horrekin alucinatzen dut presio gehiago ez egitea bai horrekiko, Espainia daukate kriston movida, telebista publikoarekin eta hor badago olako gerrat oso ondo ikusten ari da pixkate hor telebistan daukaten pulso horrekin, ez? Hemen uste dut batzutan ez dugula behar beste exigitzen horrek daukan implikazio politiko izugarrirako. Gaur bertan, Pantxoa eta Peiok bere azken kontzertua iragarri du, eta alaxe aurkeztu dute ETV-ko informatiboetan. Hoy han presentado el concierto de despedida Pancho y Pello. Alegia. Pantxoa eta Pello 60 urte jotzen eta ez dute irabazi eskubidea daukaten izenaren arabera izendatuak izateko. Pancho eta Pello, bai. Baina, ni asko interesatzen ez erosoaren aipatu eta hori ez delako, dena politikoa da eta hori desblokeatzen, erortzen da galdera bera, ez? Baina era berean ez erosotasunak, hau da, egingo dugu periodiko bat, eta aterako ditugu dena gizonez betetako horriak, kulturan, baina ez da erosoki egingo dugun zerbait. Hau da, egin behar dugu bostorri bete, eta bote dira bostorri, eta hau da, egiten dugu hau, baina politizatzen dugu, eta hortarako tresna, ez erosotasunarena oso tresna, oso palanka interesgarria da. Hori ez, egin behar duzu, egin behar da, bete behar dira horriak, dena delako, edo planto egin dezakezu, baina horrek problema laboralak ekartzen aldizkizu, ez dut periodiko idatziko bezaizu idatzi behar duzu, hor, hau da, nola elikatu, baina pentsatuz, hau da, ez eroso sentituz ere, eta politizatuz, hau da, debatea sortuz horri buruz, hori egitea, egina ala, egiten ari zarenaz debatitzea, Bai. Hori niretzat oso... Bai, eta guk badaukagu, afinatuago doez, baina badaukagu pixkat hori... Bai, martxa. Okertzen espanago sortziak aldea dira, Jimu Iturraldek Henri Begoaren inventarioan idatzi zuen, edo zein zaldik baino horinego iez egite du denborak, eta gustorak haudenean, are gehiago. Azkeneko galderak, zein da idatzi duzuen azkenengo artikulua? Nik uste dut esan dudala, bostan. Pantxo eta Pello. Bihar agertuko da. Ez, gaur agertuko da.
nik Marina Garcés filosofoari endako elkarrizketa gehatuko nahez hemen de 10, gutxi izaten dira, baina igandean horretaratu zen kasketa luze bat, zure dute bere bi testu kuadernoerako bi liburu euskaratu ditu Latzen Itxelenak, jakinekin eta horren aurkezpena etzakien egon da Euskal Herrian, eta horrekazten endako elkarrizketa igandean. Eta idatzi duzuen azkenengo poeman, zer kontatu duzue? Nik ekarri ditut batzuk, igual dago azkenekoa. Ze lujoa. Bai, de hecho bai. Irakurri? Baina, nahi baduzu, erantzun zu, badakizu? Ez dakit erantzuten. Nik uste dut hau dela. Ez duzu goratzen edo? Bai, badakit, bai. Ez que poema esplikatzea... Bueno, esplikatzea, inigo gaipatu du, gertakariren batek inarrozi ninduen eta... Nik askotan ustot, poema asko idazten ditu dala, batek esaten zuen ez gauzak diferente hitz egiten dutela iruditzen zaizunean hori harrapatzeko, momentu bat harrapatzeko edo pixkat une baten indarra hitzekin jasotzen saiatzeko uste dut hortarako niri balio didala poemak idazteak eta tolako momentu bat izan zen. Bai. Nire da... Kasetaritza zaritu gara, baina poema batekin amaituko dugu. Iñaki Lare hori da, nire lagun bat, Iruñan bizi zena, Donestebekoa, berez, hiltzen 25 urterekin, nik 18 nituen. Eta ez dakit zergatik, baduela egun batzuk akordatu nintzen berarekin, uste dut Iruñera joan nintzen, eta gurutzatu nun berarekin gurutzatzen dituen kaletako bat, edo lako zeo zer. Eta poema hau atera zen, ez dauka ezer periodistikorik, baina azkena idatzi dudana. Nahi baduzue, eta ez baduzue nahi ere, irakurriko dizu. Deitzen da topaketa. 25 urte baino etzen nituen hil zinenean, eta ikararik txikienak uxatzen zaitu orain. Horregatik ibili behar dut hain poliki. Ez zintuzket galdu nahi bigarrenez, orain 40 urterekin, ni naizenean biotan zaharrena. Lotxa ere ematen dit, hori pentsatzeak, baina errua itxasten da egoskorren. Poliki ibili behar dut. Dena ahaztu. Hori benetan posible ote den pentsatzeari utzi, eta ariari segika itzuli, zintzilik geratutako azken solasaldiraino. Poliki, gelditasunaren mugaraino. Eta are, pixka bat harago. Harik eta zure silueta ikusi uste dudan arte. Bai, han. Bazatozelako. Edo agian bazoaz. Ez dakit. Egia esan, gero eta urrunagotik agurtzen dugu elkar. Urria. Ez dakit galderaren bat edo tartetxo bat zabalduko du, galderaren bat badakazue edo... Men esaten du ez. Pues eskerrik asko berriro etortzegatik eta hurrengora arte. Mi esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko.